Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Humorea, ironia, autokritika eta giza satira batzen dituen saiora. Gaur beti bezala, guekin Oskar Estanga, Arratsaldeon. Arratsaldeon, eta Fernando Agustegi, Arratsaldeon, eta gure gaurko gonbidatua Ines Bengoa, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri Sudurgorrira. Eskerrik asko. Ongi etorri. Eskerrik asko. Baina, ondo baditzuzu, uazen lehen Amaiak zer ekartzen digun gaurko saiora, ze gauza ekartzen digun. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, zer moduz? Eta Ines Bengoa ongi etorri gurera. Ziur arratsalde atsegin bat pasatzen duzula gure artean. Gaurko gaien laburpenarekin hasiko naiz, lehenik eta behin IBEX 35aren inguruko albiste batekin hasiko gara, eta ondoren Greziako Siros uhartera egingo dugu salto. Espainiar estatuari dagokionez berriz, Pablo Llarena izango dugu protagonista, eta Euskal Herrian Hendaiako gaztetxea izango dugu hizpide. Nafarroari dagokionez berriz, ospa eguna aipatu behar dugu, eta kulturan Agur Etxebeste filma eta kirolean berriz surf albiste bat ekarri dizuet. Eta nola ez, beti bezala, asteko irudia eta bitxikerien tartea ere izango dugu. Zema gauz ez da? Apa, Maia. Kontu freskoak. Eta jantziak, IBEX 35, eguneroko gauza, gauza... Bai, praktikoa. Izan ziteken 30 edo 40, baina... IBEX 35, da... Hori, guretzako moduko gauza. Ikusi duzu, zema gauza? Bai. Baina, lehen guazen zurekin, eta kontatuko diguzu, noiztik ipuin kontalaria? Noiztik, 16 urte uste dudara madala ja ipuina kontatzen. 16 urte? Tontu, bai. Zela nazi zinen? Bai, eske, noiztik baino, nik uste galdera dela nola, Nola hasi. Nola hasi zinen, nola? Nik neu pentsatzen, konturatu naiz, lehengo gaztetan, ez? Nuela bokaziorik edo behintzat hola sentitzen nintzen, ez? Eta orduan, ikasten jarraitze duzu, karrera itezu, gazetaritza egin nuen, baina hori era ezan nahi nuena. Orduan hasi nintzen euskara klaseak ematen helduentzako, eta hori ere ezan nahi nuena, eta gero antzerki munduan, eta hori bai, baina ipuinekin topatu, eta orduan ez dakite, konturatu baino hor gustora nenbilela, ez? Eta hola, konturatu gabe egia esan. Baitek esan lukela, modu ulertezin batean, ipuina kontatzen, eta ematen zuen hori zera lekua. Nola ulertu? Ezin ulertu. Gaina... Batzutan bizitzak horrelako magiak ditu. Bai, eta gainera, inoizen nuke pentsatuko ipuina kontatzen atera nuela bizitza. Bizitza edo bibidea edo lanbidea, ez? Zer da gehien gustatzen zaizuna, zure lanbidetik? Publikoarekin konpartitzea, bai. Ze ipuina kontatzeak, niretzako behintzat ez daka zentzurik ez badago norbait hor aurrean, ez? Hori, jendearekin konpartitzea, eta gero historioak beraiek bilatzea ere, hor ere plazerra sentitzen dut, ez? Historioak, batez ere irakurri behar da, hortako, gaur egun historio gehienak idatzita daude, baina, beti badago norbait kontatzezuna zerbait, eta ze kontalariok, hori egiten dugu, ez? Pixka bat, hemendik eta handik hartu eta gure historio propioak ere osatu orduan. Imaginatzen dut lanik handiena agian hori izan daitekela zure egitea edo esatea zerekin ni sentitzen naiz, ez hau nire ipuin bat izan daitekela, ez? Hoize, kontalari bakoitza, kontalaria esate duanean, ni kontalarian ez profesionalki, baina berez deno gara kontalariak. Hori hasi nintzen esan ez, txakurra jandezkit eskolako lanak, lehenengo ipuina. Baina zure ikasketak hortik behar da, ez? Zuk
kontatu nahi zenuen, ez? Bai. Kazetaritza azkenean, ez? Bai. Hori da, ez? Kontatzea, Kazetaritza eta antzerkia ere bai, ze gorputzarekin kontatzen Antzerkiak asko lagunduko dizu, ez? Bai. Ez, ahoskatzeko eta ahotsak eta aldatzen dituzu bai, ero... Baita, bai, erabili behar dituztu tresna guztiak batez ere aurrekin aritzeko. Ze aurrak hor mantentzeko, arreta mantentzeko, ahotsak eta gorputza eta hori ritmoak eta gero beste gauza bat ez dut aipatu baina tabernari bezala egon naiz urtetan lanean. Eta horrek ere badu ez kontalari aldetik baiz eta entzule aldetik, ze kontalari ona izateko ere entzule ona izan behar duzu. Bueno, hola iruditzen zait eta, ez? Euskal Herriko farandulero oro nik uste bat pasatu gara, ez? Denak izan gara. Bai, tabernatik, Asko ikasten da. Psikologia asko ikasten da. Bai, sartzen zarenean, bueno, zuek egon bazarete ere, ez dakizu, baina jendea etortzen zaizu eta bere bizitza kontatzen zu. Eta hori entzuten ere, egon behar duzu ikasi. Ze narratiba mota den atsegina, ze narratiba mota Ja, den, ze tono mota den pausak nola hartu. Gorputzaren espresioa. Bai, dana hori da, bai. Beste gauza, ez? Eta aurrentzat eta helduentzat ere egiten dituzu, ez? Emanaldiak. Bai. Bueno, berez, ipuinak berez ez ziren aurrentzako. Belaunaldiz pasatu diren istorioak helduentzako kontatzen ziren. Gertatzen zena zen umeak hortik zebiltzatela, ez? Helduen artean eta. Eta iritsi zen momentu bat, 19. mendean edo, uste dute, emeretzi ez, 18. mendean Grimen anaiak hasi zirenean biltzen herri ipuinak, orduan umeei zuzendu zirela, ez? Baina berez helduentzako dira eta ni helduei kontatzen hasi naizenean konturatu naiz ze beharra dakagun ipuinak entzuteko. Ez dakit tokatu zaizuen helduentzako ipuinak entzut, niri ere gusta, osea, ni joaten naiz ipuinak entzutera, ze da, ez dakit, niretzako da plazerra, bakea, ez dakit nola esan. Beste maila batean sartzen zara eta Non sentitzen zara hobeto helduekin, ero umeekin, ero gaztetxoekin, ero... Aurrekin asko disfrutatzen du, aurrekin hasi nintzen. Badira, ni 16 urte kontatzen aurrekin. Baina helduekin, bueno, orain dela gutxiago, 5 urte, ez pentsa hainbeste... Pentsatzen dut, bueno, ez naiz aditu, umeentzako erabili izan dira edo erabiltzen dira ipuinak askotan erakusteko gauzak, ez? Edo lekzioak emateko, ez? Bai, eski hori... Eta helduekin, hor badago... Imaginatzen hori, helduen orduan, zer ezaugarri ditu helduen ipuin bat, aurrenak edo nola? Baina nik uste hori dela gehiago antolatzen duenaren helburua, kontatzen duenarena baino, behintzat nire kasuan. Nik aurrentzako aukeratzen ditudan ipuina dira, niri gustatzen zaizkidanak. Eta niri gustatzen zaizkidanak normalean ez dakate moralejarik. Osa nahi, aspertu egiten hautelako niri. Eta pentsatzen dut aurrei, ez dakit, niri txikitan ez hitzaidan, osa, niri gogoratzen ditudan txikitan gustatzen zaizkidan historioak, ez ziren berez moraleja edo zerbait erakusten zizkiatenak, baizik eta zerbait mugiarazten zizkiatenak barruan. Beldurra, o barre gurea, o... Zertan oinarritzen zara aukeratzen duzunean, ipuin bat? Niri gustatzea. Gustatzea... Bai, nire... Horretan horrekin konfidantza dakata, oza, nire... Emozio... Feelinga edo ez dakit nola esan, niri emozionatzea, bai, zirrara sortzea. Eta, adibidez, ipuin bat aurrentzat eta helduentzat kontatzen duzu? Bai, bai. Bardina? Bai, baina, karo, bakoitza maila batean gelditzen da. Adibidez, Zakuan gizona kontatzen dut. Txikientzako, harrapatze dituzu horrekin, eta helduentzako, batez ere, adin bat daukatenentzako, 60 urtetik gora, haien haurtzaroa gogoratzen die, eta ikuste duzu begietan dirdira bat, eta ez duzu ezer aldatu beharrik. Ze herri ipuina da. Amonarena eta aurrarena, guztiona da. Orduan, beste ipuin batzu bai, aldatu behar dituzu, edo badira helduentzako diren ipuinak eta aurrentzako direnak.
hor ere badago sailkapen hori, baina batzuk dira denentzako, guztientzako. Zein estilo duzu gustokoa? Tradizionalak, berriak, Bai. Zein da zure gustokoena? Ni naiz herri ipuin zalea amorratua Ipuin, gainera. herriko Bai. jarrera. Gainera horrekin, gaur egun dago debate handia ez, horren inguruan herri ipuinak ez dakite matxista diela, o bortitzak, baina nik hausnarketa bat egingo nuke, ze bertsioak ezagutzen ditugu. Disneyk erakutsi dizkigunak. Eta Disneyk bere moduan kontatu dizkigu. Orduan, hau da telebistak edo egunkaria bezala. Nor kontatzen nahi da historioa, ez? Zer kontatu nahi digu? Ipuineken gauza bera da. Orduan, nik jendeari gomendatzen diot jatorrizko bertsioetara jotzea eta beste ipuin batzuk deskubritzea ere. Ze Disneyrekin ezagutu dituguna dira, Errauskine, Edurne Zuri, laupa bost, baina 10 gehienez jota. Baina herri ipuina daude, ehundaka. Batzuetan joan behar da jatorrizko bertsiora eta beste batzuetan jatorrezko bertsiora. Zegero ere hainbeste ipuin, hainbeste bersio nik uste ere kontatzen dituenaren desiraren arabera, ez? Azkenean neutroak ez gara inor, ez? Eskazetariak, ez da ipuin kontalariak ere imaginatzen dut, orduan ariketa bat kontzienteki egiten dena, ez? Eta niri, nik hau konkretuan edo ez konkretua, baina ez, horre ze ariketa sakona, eroso sentitzeko, ez? Hoxe. Eta gainera ipuin bakoitzetik badaude bertsio asko, orduan, zuk esan duzu moduan, nik egiten duana da, bilatu. Eta gero nire bertsioa osatu. Esan nahi, igual ematen du ari naizela, baina ez, hori da kontalariek naturalki egiten zutena, ez? Adibidez, Amonak entzundako istorio bat, igual bere herrira ekartzen zuen eta herriko gauze ornatu eta ornitu eta kontatzen zuen. Eta herrialde ezberdinetako jatorrizko ipuinak ez, aukeratzen dituzu. Ikusi dugu japoniarra kontatzen dituzula ere, ez? Bai, denetarik. Baina oso celebrea da, ze herrialde guztietan badaude ez ipuin berdinak, baina batzuk bai. Adibidez, Errauskineren ipuinetik topatu aldituzu 100 bertsio. Txinatarra, egipziarra... Elauskine? Bai, beste izen batekin. Txinekin beti markatuko gaituzte. Egun batean ikusten bagaitu norbaitek emango dugu. Baina bai, orduan, kontatu alduzu Japoniako... Eta Errauskinen bertsioa zein da gehien gustatu zaizuna? Bueno, nik Errauskine ez dut kontatzen. Ez Errauskine ez Edurne Zuri zergatik. Umeek hainbeste ezagutze dutenez. Ez da horrela! Ez da horrela! Horren kontra ezin duzu borrokoaik egin, bakoitzaraka berea, orduan. Bakoitzari berea uste dut, bai. Enai saiatu, igual. Baude borroka guztietan ez da ditu behar. Aukeratu behar. Eta japoniarra kontatzen duzuna, zein da gustokoena daukasuna ipuin? Japoniarra, niri umorea erabiltza asko gustatzen zait. Eta japoniarrek badute umorea, bai, ematen du, ni japoniarren istorioekin harritu egin naiz. Umorea daukate orduan. Bai. Umore japoniarra. Bai. Umore horia entzun behar. Programeran dago, umore japoniarra. Zerri palilloekin hartzen. Bai, baina tradizio guztietan dago, ez? Denetarik beldurra. Eta bai, badago japoniar istorio bat. Umore asko erabiltzen dute orduan. Bueno, nik aukeratzen ditudan historioetan, bai. Da zein daukazu orain buruan? Tipo batena, euli bat irensten duela, eta medikoarenena jun eulian ateratzeko, eta medikoak esate jo, euli hori ateratzeko, armi arma bat irentsi behar duela, eta armi arma barruan duenean, armi armak emateizkio arazoak, orduan medikoarenena joan, eta esate jo, gela bat iristeko, eta hola, gero eta okerrago, eta bueno, gero bukaera arte. Hemen berta daiteke zer bat badaukagu gurekin programa oro, ikusi dut. Gurekora Ean iristen duen. Eta, amaitzeko, badauzu esaldi bat zure bizitzan gehien gustatzen zaizun esaldi bat, filosofiko bat, edo, bueno. Bai, ekarri zuet, Luis Carrollek esaten zuen esaldi bat, berak esaten zuen,
ipuin bat kontatzea amodiozko opari bat egitea dela. Eta, bueno, zezentzutan, batez ere aurrei ipuinak entzutea biziki gustatzen zaie. Eta ez da bakarrik entzutea, zuk zure denborari zara eskaintzen berari. Ez da bakarrik denbora, zure begira da, zure kontatzeko modua, zure ahotsa. Orduan, ipuin bat ez da bakarrik ipuina da, zuk ematen diozun horri, ematen diozun. Zaldi polita, zaldi polita. Zaldi polita. Ongi dago entzutea ez, maitasuna zertan oinarritzen da. Hori da. Baina aurrena ez, baina helduena behar bada bera eskuratu beharko genuke ez. Ez gaude dituratuak ez. Steven Spielberg daukagu. Ni ondua naiz, bai aurren eta helduen kontaketetan Inesena eta... Bai, Bai. Behar bada helduok ez gaude prestatuak ez. Pentsatzen dugulako... Bazi behar gara ez da. Aurrendako direla ez. Ea, apurka joaten den, gehiago, ez? Bai. Ze behar dugu, zuk zaten duzun bezala. Bai, neu behintzat, bai. Nik ere bai, Baitasunekintzak behar ditugu eta ipuin info... Amodio asko behar dugu. Bai, Amodio asko behar dugu. Erotikoak ere kontatzen ditu, Bai. Bueno, orduan hori urrengoan kontatuko dugu. Baina, hasiko gara normaledadez, de golpetik. Bai, azteko. Orain zen ikusera, ea ze kontatzen digun Amaiak. Amaiak ere kontatuko digu guri munduan aber ze kontatzen. Ze ipuin kontatzen diren hortik, gero gure bersioak egingo. Hola ez. Hasi aurretik, esan behar dut Ines, plazer bat izan dela zuri entzutea. Gaurko saioa ekonomia albiste batekin hasiko dugu, hain zuzen Voz Populi aldizkarian argitaratu denaren arabera, IBEX 35ko enpresarik txikienak, dia janari enpresak esaterako, Facebook, Google, Apple eta Amazon enpresek ordaindutakoaren batura baino, 8 milioi euro gehiago ordaindu zituen iaz zergetan. Hau berri hau entzun ematen du formula matematiko bat egiteko... Kalkulagailua? A ber, orduan, A baldin bada B eta gehitzen baldin badugu, eta zesan nahi du honek? Diru pila bat, ez? Diru pila bat. Baina diru pila bat ordaintzen du diak, edo oso gutxi ordaintzen dute besteek. Oso gutxi ordaintzen dute besteek, ero oso listuak dira besteek, ero oso, tontoak dira, ez, IBEXekoak. Zer gertatzen da, Eta okerrena dena, nola eragingo dugu honek gugan? Ni uste dagoela bertzaldean, ez? Facebook eta hauek ez dute zergarik ordaintzen, ez? Hori da. Ematen du zergatik dutela ordaintzen, eta beste buelta bat da, eta zergatik ordaintzen dute gutxi tokatzen zailako, edo eskapatzen delako eta entxufea dituztelako. Baina estudiatuta baldin bago, ze ipuin klase da? Ze bukaera izango. Pila bat, pentsa, bersio desberdina ditu. Bakoitza modu batera ikusten dugu. Nik uste ipuina hau dela universala. Bakoitza modu desberdina ulertu dugu. Eta ipuin guztietan agertzen da norbait zerbagak ordaindu nahi ez dituena, ez? Robin Hood, Ronaldo, beti ipuin guztietan badago. Xerezade. Personaia bat ipuin... Ba ez dakit ni... Ipuin kontalari bat ikusi nuen noiz ematen zuena A eta B aukera. Ipuina iristen zen momentu batera, eta horren ez dut zer nahi duzu A edo B, A da ez dakit zer, eta B ez dakit zer. Orduan kasu honetan, hainbeste A eta B dauzkagu, ni ez nahiz atrebitzen ipuin honekin aurrera joaten. Bai, egiten alda, Bai, orduan bera. Edo A, B, C, D. Ba, denbora bat dugu? ABCD datorren. ABC datorren. ABC datorren. Arantza, hau zuretzako doa, lan eskaintza baten berri eman behar dizut. Badakit Grezia izugarri gustatzen zaizula, eta entzun ongi, gobernuz kanpoko erakunde batek, Greziako Siros uhartean 55 katu zaintzeagatik, hilean 550 euroko soldata eta lolekua eskaintzen ditu. Animatzen zara? Bueno, enpresira joatea beti dago oso ona, Nolana pixkat prekario Paulos, baina, egia da, eske hanbeste katu daude enpresira, bai, hanbeste, nik Kretan bintzat ikusi ditut hanbeste katu. Zan dut, baina, ze gertatzen da, hanbeste katu egoteko. Inez egon, Kretan oporretan. Bai. Naiz, Peloponeson, eta, bueno, oso, nire hanbeste gustatzen zen. Laberintoan, sartu naiz laberintoan. Eta atera zara. Baina, laberintoa baino gehiago gustatu zait Micenas, bai. Osea, Lehoien atea hor ikustea, hor
hanbeste urte daraman, ez? Eza izan da, bueno, ez bakarren izenaz, hain gauza asko ikusteko dago. Baina, orduan, ez joan Greziara, ez, katuena zen, bai edo ez. Egingo nuke, nik ez nahiz ikusten nire burua, 50 katukin, zaintzen, janari ematen, eta ez... Zue bai? Bera nik atera dut kontua, 50 katu, eta 500 euro hilabetean. Bai. Orduan, horrek esan nahi du, katu bakoitza hilabetean zaintzeagatik, hori da? 10 euro. 10 euro. Katu bat zaintzeagatik. Eta badak izuzen gerra. Eta bat eskau, imagínate 50 piko, korrearekin edo... Da ez da bakarrik janari ematea, bai pixka bat zenda, ez? Sendatu eta garbitu. Garbitu beraie garbitzen dira, katu oso garbiak dira, hori. Gure herrian, gure herriko Regina zen pasada bat, eta etxea, baserrian, eta ateratzen zen arategiko sobrak eta hartzen zituen eta egiten zuen. Moix, eta hasten ziren katuak agertzen, baino 50 baino gehiago. Agertzen ziren etxe ingurutik, botatzen ziren hori, beraz, ez da igual hain lan zaila, Igual Reginarekin, ekoizot izordu bat teknika hori. Nik Inesi ikusten dio 50 katuak epintzen hor, eta katu ipuinak kontatzen. Bai, baina hor arazoa da, zei puin kontatu helduenak, aurrenak, edo ze adineko katua dira. Ze adineko katua. Baduratzen zait. Bai. Bai. Orduan hori, bakoitzen za 200 euro, orduan. Horrela bai. Horrela izango zen divertitua. Era bat aldatzen dugu orain gaia, izan ere Espainiako gobernuak iritziz aldatu du eta Pablo Llarena epailea babestuko du azkenean, Puigdemontek Belgikako epaitegietan ezarri dion salaketaren aurrean. Hori nahi horrelakoetan enteratzen ez den uste dut bakarretakoa ez? Uste dut bakarretan zen ez? Asko gara ez gara. Zer da hori, zer? Puigdemontek egin duen salaketa bat ez? Bruselasen? Eta zein da epaile hori? Pablo Llarena, Auzitegi Nazional Espainoleko epaile ezagun bat, azken urte hauetan, kausa hortan, Katalunian, bai. Nahiko, hola, kuriosoa da, epaile epaitua, eta... Epaile epaitua, hori da. Izen buru polita, ez, epaile epaitua. Bai, ipuin bat kontatzeko ematen du bai. Epaile epaitua. Ez da doktrinatzen duzu, epaile epaitua. Baina, orduan nik ulertzen dut ere, hasieran ez zutela defendatu nahi, Espainiarrek epaile hau? Hori da. Alde batera utzi zuten. Nola utzi zuten. Eta orain esan dute, guazen laguntzera, ez? Zergatik? Batetaki. Interesak ere egongo dira horrez. Beti bezala. Ibex 35 tarteko. Seguro. Nor izango da defentsa abokatua? Hori da. Epailearen abokatua. Epailearen abokatua. Kuriosoa da. Ni galdu nahi zen. Bai. Pablo. Bai. Ez da erresa. Ez da ipuin erresa, ez da kontatzeko. Eta... Hemen bai egin behar dela bertsio bat. Bai, bakoitzak berea. Horrelako ipuinetan ere egoten dira otxoak, Bai. Bestela ez daka interesik. Otxoa ez baldin bada. Ez da, dena oso planoa, ez? Bezitzen da. Zaiena izaten da horrelako ipuinetan jakitea nor den otxoa eta nor den ardia. Izan dut bezala berak, segun ez? Eta zakoaren gizona? Zakoaren gizona. Baita. Ibexan. Zerekin beteko du zakua. Ez? Ibexarekin, egingo dugu. Bazen behin, dia eta diak, Amazonek baina... Hori ez da horrela. Hori. Ziurra esango zuten. Bapatean 55 katu greziarra agertu ziren goxeak hilda. Amazonen erosita... Eta zerga, ez? Ordaindu gabe. Zorterik onenak, nori? Pablo Llarena edo Puigdemont. Eta otxoaren, ikusadila nor den otxoaren jantzia duena edo nola... Bai, azala duena edo ardi azala duena. Nor den ardia, nor den otxoa ardia azala jarrita eta nor den ardia otxoa azala jarrita. Hori utziko dugu ikusleak, bereiek ez pentsatzea, bereiek, erabakitzea berzen nahi duten. Ea historiak zer. Euskal Herriari dagokionez, Hendaiako albiste bat ekarri dizuet, izan ere, asteburu mugitua izan dute bertan.
Sasiko gaztetxetik kanporatuak izan ondoren, bertako gazteek berehala suhiltzaien egoitza zaharra eta hutsa okupatu zuten. Asteburu mugitua zen nahi du mudanza estilo. Mugitu direla, ez? Gaztetxetik, suhiltzaile etxera. Asteburu mugitua izan dute. Ulertzeko modu bada, ez? Berta, marabillas eta hau, ez? Garai bardinean, ez? Gertatu dira. Bai. Gaztetxeen garaian. Gaztetxeen garaian. Bai, bai, bueno, suhiltzaileen etxe hori ongi egonen da. Pentsa, niri datorkit beti, ez? Suhiltzaileen etxean pelikuletan eta ikusten dugun barra hori, ez? Bai. Ongi pasatzen dugu. Bai. Eskailera konpondu beharrean. Gainera, urrengo desalojoan, azkar batean galtzen dira, ez? Baina jaisteko erreza da, baina igotzeko, ez? Ez, zailagoa da, Eskailerak egongo dira, non bai. Nik eskailera bilatuko dituzke. Baina bomberen frogatan horregatik dago soka, Igotzeko. Desde presupuestan, hartu diogu frogan eta... Ez stripper. Ja, gu behan itxengo dugu, Ni goran ematen dit mareo. Hola lehena baterako gara. Bueno, dena den hori mugimendua, ez? Horre, batetik bestera eta gazteak Euskal Herrian lekua bilatzen, ez? Bai, ez nuen uste hau pasako zidenik inoiz, baina gazteen notiziak, ez? Baina, ez zaizkitain gertu geratzen, ez? Bai, normala da, hoi... Adinaren kontua izan. Eskaldetu. Seinale da, adinean gora gotzen. Hori, ez esan nahi duzu horrekin. Adinaren kontua izan Zukitzekin, Lasai, guretzat ipuinak ere kontatzen ditu. Hoize, lasai. Zuia zakuarena, ez, ongi. Zakuarena, baina hori universala delako. Gazteenak zorterik onena entaiakoei eta bere bagnesuak itzali ahal dituzten bere egoitza berrian. Endaian nik uste ez dut hola hitz egiten gehienek, Gipuzko artia dago. Garraraz igual, Nafarroara gatoz orain, izan ere ospa herri mugimendua jakinarazi du ospa eguna berriro ospatuko dutela eta iraiaren batean izango da egun hau. Jakinarazi dute helburua errepresio guztien aurkako erretxazoa erakustea dela. Ospa, Ospa. Bai, represioa fuera, kanpora. Fenomeno kuriosoa, ez? Bai, gaina ospa ospatu, Ospa eguna ospatu. Ospatu, hitz polita da. Ospa. Ez? Bai. Gauza bine du zen, ez? Ospa. Hemendik, gero ospa, ez? Eta ospak ospe handia hartu du azken aldian, ez? Ospe hori hiru. Baina, bueno, eta ematen, balio izan baldin badu ekintza injusto batek justizia gehiago ikusteko eta ondorioz kontzientzia gehiago egiteko eta agian ospa egunaren balioa ez bakarrik altxasun, baizik eta beste lepo. Hau ipuin kontaketa. Bai. Bazen behin herri bat. Nola bukatzen da? Harrapatuta hori, nola bukatzen da, bai. Ni neure pentsatzen, noiz bukatzen du. Bazen behin herri bat, eta herri horretan gizon batzuk. Atentzioa bentzat. Eta ala bazen ez bazen, inork ez daki ipuin hau noiz bai bukatu den. Eta Ala bazen edo ez bazen. Eta badago ez dugu, ala bazan, edo ez bazan, badazpa ere kartelara. Badago, Hori da bukaera, bai. Ala bazan, edo ez bazan, badazpa ere kartelara. Hori da betiko komodina, ez? Hori da. Ezkagarri xamarra. Azken boladan, ez? Asko erabiltzen da bukaera hori, formula hori, bai. Formula hori, ez? Baina, ondorioa baldin bada, baino, ez zuten espero, baino, sortu zena izan zen. Eta orduan... Kontatzeko tresnak aditu honek, Bai, ez da? Amaia, esan gabe, esatea. Amaia, ze kontatzen diguzun oraizuk. Kulturaren txokoa orain. Gogoan duzue Aupa Etxebeste filma, zenbat barre egin genituen, ezta? Entzun zeren eta Etxebeste familia berriro ere zinema aretoetan izango dugu. Izan ere, atzo bertan hasi ziren Agur Etxebeste filma grabatzen.
Aupa! Hori, aupa. Atzo bertan. Atzokoak izan ziren ja. Inez daukagu gauza bat, eta alderdi teknikoagatik espazio eta denboran ez gaude oso ongi ez gaude kokatuta errealitatea. Orduan, atzo bertan izan daiteke orain dela denbora bat. Baina, hau argitzeko. Ero izatea bihar. Edo noiz da gaur, eta noiz da gaur, noiz da bihar, ipuin bat da bizitza, edo ametsa, esaten zuen Espainiako poeta. Baina ikusteko, agurtxo beste. Bai. Oraindik egin gabe dago. Spoiler bat nahi duzu? Spoilerra, a ber. Zein izango zen spoilerra? Orain, hemen zuzenean. Alabazak edazkaza. Ospa. A ber, spoilerra, bentsat spoilerra Ramona Irureta, Elena Irureta, bertan, daudela, hori oso ona da. Horrek ematen du bentsat. Hau patxe beste ona izan zen, ni hemendik gutxira, zorionez oporretara noa, eta imaginatzen aritu naiz, horien oporrak ez, eta ezin izango nuen, aurrekin ezin ezkoa da. Aurrak ja bi ordu etxean geldirik, eta ez da posible. Pentsa oporrak gora dena itxita. Dena itxita. Hoi da. Eta gai berdinari buruz izango da, edo? Da beste pelikulo bat. Agur etxe beste. Ez dauka zer ikusi, jende askore pentsatzen dudala, hau etxe beste bi. Ez dauka zer ikusi, da beste bat, baina bueno. Familia berdina da. Zuek hau dakizu, ez? Hau dakizu, ez? Bueno, nik pixka bat zineari buruz pixka bat badaki bentsat. Ez, pelikulari buruz. Pelikulari buruz? Bueno, esan dizuet, ja futuro etorkizunera joan naiz eta etorri naiz. Bueno, horreko spoiler, berez, zuk egin bertzen hona, baina ia berak egin du. Bai. Zuk egin duzu, baina, bueno. Bueno, ez du kontau ez, bakarrik aktoreak zeintzu diren, eta gainera zer dakigu, hemen? Bertan! Zer dakigu, hemen? Gure hurbileko bat! Hor gabil, Amaia! Gure teknikari oia. Hori da. Aupa Amaia! Apatxe Amaia. Amaiatik guazen beste Amaiara. Kirolaren tartea orain. Gabriel Medina brasildarra izan da Tahitiko surf txapelketako aurtengo irabazlea. Ikusi, irudi ikusgarriak utzi baitizkigu. Ziona, Urren mora batzokan esaldi bat asko gustatzen zitzaidana, eta telebista ikusten zuenean esaten zuen, bueno, esango dut euskalkian, eta gero behar bautzu itzulpena, oik argin indarrak inibiliko de. Argin indarrak nola da posible, olako gauzak egitea. Oik argin indarrak inibiliko de. En serio galdetzen zuen emakumea, ikusgarriak, ez? Ni nintzen usartuko horrelako egiten. Zei txasua galdena. Keitioko ondarruko bat, ez? Keitioko bat, ez? Aiei amatxo. Aiei amatxo. Ederra bota duzu, Hori bai. Honek, gainera, honek brasildarrak, egin zuen, bigarrena izan zen, egin zuena salto mortala atzerutz. Hori backflip eroditzen. Baina hori ez da egia. Salto mortala zuen egin, bizirik dago. Bizirik. Horregatu dituko da backflip. Bida gezurra, Eta bueno, ez da lehenengo COVID irabazten duena, ez da, mundiala, bai. 2014an ere irabazi zuen. Ez du gogoan, egia. Ez du lekun berdin... Zarautzen mundakan eta joan berzartu, bai? Mundakako ezker olatua. Kostaldekoak hor badukotzu beste feeling bat gaiarekin, egia da. Gu gehiago gara, xorrexin urjauzia, eta eskolari txapelketan horkira. Lamiak, eta... Bandomanista... Lamia gustatzen zaizkitu bai giri. Zuri? Baita. Ipuin polita kontatu aldi da, lamiak egin. Bai, gaina uretan ebiltzen dira eta... Ura gustokoa du, ez? Lanetan ebiltzen dira. Ni argindararekin da eta olako... Hoi argindu indarrak inibiliko dira. Horrek, zuk imaginatzen zara horrek berrota maoskatukin? Ni imaginatzen ni bai. Tabla gainean. Katuak ederki molatiko ziren,
Bai, uretan. Dera uretara ez erortzeko, horrein giztuzten. Asteko irudiaren tartea orain. Aste honetarako erabat unkitu naun argazkia aukeratu dut, hain zuzen Urbasan behi bat erdi lurperatuta zegoela erreskatatua izan da, Zarauzko mendizale batek eman zuen abisua eta bertatik ateratzea eta onik ateratzea lortu zuten. Argazkian ikusten da behia erdi lurperatuta dagoen momentu hori eta nola erreskatatua izateko zain dagoen. Ze sustoa, ez? Honek ez du egin surf, bentsat. Ospa, hor, erori eta pentsa, ez? Gainera, bueno, bera edo zu edo zein, ez? Eta eskerrak aurkitu zuten. Hau, gente xamarra izan behar du, behi batentzako, ez? Hor egotea... Nahiz da pazientzia handia duten behiak, ez? Hori bat, trenei begiratzen eta... Hor zen. Pazientzia guztia daukat, ez da? Bai. Dira hain lasaiak, lasai-lasaiak, porque belarra janan. Hor belarra badaukate, ero ez dakit. Zuloan ez duzte, ez? Sustraiak gero. Albimentu gehi omen daukate, Sustraiak beti daukate euskador. Jo, ze... Eta gurua eraman zuten, edo... Edo zulo handitu edo euskalo. Zulo handitu? Bai, eskaileratxa. Eta beia, tita. Eskiara batzuk egin, zigurrarekin. Ipuñarena, bazo den bi behi. Eta bestak eskailerak egin zituen. Claro. Gora iteko. Edo iratxo galtzagorria. Eta hori ez da lehzen bat emateko, zuen nahi duztu nahi. Baina ipuñetari gertatzen da, hor daudela erantzunak edo, ez? Gehienetan hor dakazu bizitza aurrean zer egin, ez? Beti arazoak daude ipuñetan, beti. Arazo batetik atera barzara orduan behiaren historia ere izan daiteke irakaskuntza bat, ez? Hemen argi dago zen foralei deitu. Baina hemen ipuñari bukatzen da, ez da? Foralei edo alakoetan nekazariei. Alakoetan ere nekazariei. Seguro bazela traktore bat ondoan, hartu zuten bizinta, lotu, eta gora. Horrek harinago. Horrek harinago. Indarra, ez? Nafarroan. Nafarroan, traktore. Eta elkartu bat edo bida, Bai, biren artean. Hori egingo du ez dakit nola. Ez daukazu puta idearik. Seguro. Klasiko bat. Bitxikerien tartea dugu orain lagunok. La Opinión a Coruña egunkariko web orrialdean hain zuzen Amancio Ortega bere txakurraren kakak biltzen harrapatua izan dela argitaratu dute albiste moduan. Gaineratzen du, herritarrak ikusi zuten herritarrak harriturik gelditu zirela eta kaka bilketa horren prozesu guztia ere azaltzen dute. Hori dela eta sekulako katxondeoa sortu da sarean. Ondo ulertu dut? Amancio Ortega txakurraren kaka biltzen. Eta izugarrizko... Hombre, txakurra bali madu, bai. Ez duen inoiz pentsatu... Ez dut imaginatzen beste ezer. Alegia, Ambrosio, mesedez... Pitxitak puzkartxo bat egin du, mesedez Ambrosio garbitu. Claro, ez. Bueno, orain buelta bat eman da, ni Amancio Ortega diruduna da, zikaragarri... Eta orduan, behar bada, txakur hori eskola oberenetan ibilitakoa izanen da, eta bera bakarrik biltze ditu. Bere kaka. Hori izaten alda bertsio bat. Hori, bai, izan da, Nik ez nuke pentsatuko bertsio hori. Nik uste umeak esango, hori ez da horrela. Txakurrak ez dira eskolara joate. Txakurrak ez dakite kaka biltzen, ez da Amanziorenak ere. Hor bildu beharko du berak. Bai, oze, absurdua den. Bai. Erreportaje bat horren inguruan, bueno. Baina, karo, bere txakurran kaka biltzen. Eta okerrena da, ni hola komunikabideak pixka ezagututa, behar bada prestatuta egon nintzen da dena. Ziur.
bere irudia garbitzeko. Garbitzeko. Gainera, detaile hor polita izan da ez, eta ez dakit nola zen zehazki, baino, narratu zuten gainera nola pauso kakaori biltzen zuen, hori izango zen, ikin polita. Makurtu zen, irurogei grado, hartu zuen poltsa, txixata, publi reportaje. Arrakasta izango zuen. Bai, ese Amancio. Galdera da, ze erabiliko zuen diako boltsa bat, edo guante, edo zarako zera bat. Zetazko eskularrua. Zerera da ipuin polita, eta Amancio jantzu zuen. Bai. Pero igual egin zuen normal. Igual egin zuen horrela. Baina ez du ipuin, ez du. Bai, eskuinakin edo ezkerrakin bilduko zuen. Eskuina, ziur. Bai. Azer ateraldiak dituzuenak lagunok, baina bueno, jarraitu behar dugu saioarekin. Ziur beste albiste hau ere gustatzen zaizuela. Juan Carlos Girauta Ciudadanoseko politikariak El Mundon egin dioten elkarrizketa batean esan du 15 urterekin maoista egin zela ongi pasatzeko eta ligatzeko helburuarekin. Eta beste honek ere sekulako katxondeoa sortu du sarean. Abizena nola du, Girauta? Girauta, bai. Noski, hau, Girauta da, bai. Uste dut, soen ere bilizela, uste dut? Oz nago segurre, bai, Ciudadanos, bai, gira eta vuelta. Eta nazten dituzte, da txorizoa eta nozilla, eta ligatzea, eta maoismoa, eta gainera bat edu jarraitu behar dugula kaso egiten logikarik izango galu bezala, edo dako zerbait, edo... Zentzu dago, alegia. Ipuinak ipuin politak entzute ditugu, baina ipuin... Horrekin zupetzaten duzu aldela ipuinik egin ez? Ez, nik uste gainera, sareetan asko hitz egiten da berari buruz eta bere inguruan eta berak esandakoa eta gora eta bera, nik uste hori ari dela bilatzen. Ez dakit, hori da bere... Zentzuri gabeko gauzekin hitz egiteko, arreta behitzeko, ez? Nafarroan ere badago beste politikari emakume nahiko famatu bat, nahiko eskuindar bat, eta berak lortzen du astokeriak izugarrizkoak esan da, arreta dena bere ganatzea, ez da? Eta hau da, triste. Bai, batzuen estrategia hori da, ez? Hitz egin dezatela da zuri buruz, ez? Ongi da bezki, hitz egin dezatela. Bota astokeriak eta orduan baneago ez arretari jarri hola. Hori da, ipuin kontaketa batean aur bat dagoenean hor, honena da kasurik izatea. Hauza bera honekin. Estrategia hona, apunta. Kasurik izatea. Bai, hori hobi izaten da, hori da nahi dutena, ez? Denbora guztien arreta deitu eta kasu egiten badiezu orduan okerrago. Eta hitzen dira, ez badiezu arreta? Bai. Batzuek behar dute esatea, aizu, lasaitu, eta pum. Eta beste batzuek kontrakoa behar dute kasuik ez egitea. Baina hor, psikologia, taberna atzean, ikasi dugun hori, praktika jartzea da. Batzutan zaila izan behar da, Bai, batzutan, bai. Tokatzen zaizu Ciudadanoseko bat? Ez que gainera batzutan okerragoak gurasoak izaten dira, mugingorra eta... Kontaketa batean nago, bai, hemen dago, bai, orain kontatzen nahi da. Eta zu hor. Hori bai, horrelakoak zenat, ez? Bai, askotan. Aparka, niño, umeak aparkatzeko. Bai, lekua. Bai, enbestik hasi behar dugu. Munduko gurasoak. Bazen, kontzientzia hartzen, helduentzako ere bat direla ipuin. Eta itzali mobilak oso. Itzali mobilak. Itzali mobilak. Hori, jarri beharko dut, hasian. Mesedez mugikorrak, itzali mugikorrak eta piztu. Bai, buelta eman eta, ez? Mesedez? Arratzarriak eta gitarriak. Lagunok, gaurko saioarekin amaitzeko bideo benetan kurioso eta bitxia ekarri dizuet. Hain zuzen, txingurri bat, diamante bat lapurtzen harrapatua izan da bitxi denda batean. Ikusi hemen momentua.
Claro, hemen ni gogoan dut Inesek erran duena. Walt Disney eta aipatu ez, nor kontatzen du ipuina, ez? Eta nola, ez? Eta nik hor beste gauza bat ikusi dut, diamanteak eramaten du txingurria. Ez? Nor da horretik? Diamanteak eramaten du txingurria. Eta garbi ikusten da, lapurtzen ari dela. Lapurtzen ari da. Argi da esan du. Baina nor. Bai. Ari da, txingurri hori, hombre, culpable, kartzelara zuzenean. Baina, bueno, lapurra, hori da esateko modua. Baina, ez dakik gogoratzen duzuen ipuin hori dagoela sagutxoa ate aurrean erratza pasatzen eta txampona aurkitzen du, agian bera bat zegoen bere etxe aurrea garbitzen eta esan du, hemen diamantea, banoa jantzi berri bat erostera. Txingurriak ez da lapurra, hori da. Ze hor ez dugu ikusi denda bat, ez dugu deuskusi, hori zagoen prestatua. Argi dago, txingurriak joera pila dutela diamanteak lapurtzeko. Oso konstienteak dira, eta ikusten du diamante bat, ez du hartu orko boligrafoa, ez, hartu dira. Ba, horra erratu duzula, nik etxean lau edo sinaurri ditut eta azken aldian diamante ez, ekarri. Katu bezala ekartze dutela txoria etxera esateko izatze dutela. Bai, eta nik erratu ez ezki gustatzen, baina hortxe dira pilatzen. Diamantea. Nahi bauze baten bat. Bueno, ez ditugu behar, ez. Ba, ez. Zuek zarete diamante. Berezko... Laster etorriko zaigu txinurri bat, ez? Bai, a ber. Diamante bat gara, ez? Bai. Txingurriak horrela. Baina lapurtzera ez, Nimatze hor da berdina, ez? Argazkian zer ikusten da eta zer ari da benetan pasatzen. Hori da ikaskizuna, ez? Hori jakin beharko zer ipuin zelan hasi kontatzen, den, ez? zer ipuin sortu daiten, ikusten da, bere Zure hasiera gustatu zait, ez? Txamponarena bezala, igual horrela izan da. Bai, zergatik ez. Zergatik ez? Sinaurria eta diamantea. Sinaurria eta diamantea. Bazen behin sinaurri bere instintuari jarraituz, aurrean topatzen zuen oro, bere kabia osatzeko eramaten zuena, baina behin... Agertu zen Ciudadanoseko sinaurri bat. Eta agertu ditzak, eta CIA eta FBI gainera joan zezko, sinaurri gaixoak ez zuen ezer ulertzen, baina munduak argi ikusten zuen. Erruduna bera zen. Kartzelara. Hor bukatzen dira. Ospa! Bueno, txingurriarekin elkartasuna hemendik. Bueno, lagunok, ni banoa, nire tartea amaitu da, datorren astean ikusiko dugu elkar, eta bitartean ongi izan eta txintxoak izan. Eta Ines Bengoa, mila esker zuri hemen izateagatik, eta beste bat arte baita ere. Agur! Agur, Amaia! Eskerrik asko! Gaur ere lan ederra. Hori, beti, ezta? Bueno, eta orain zer iruditzen zaizue joaten magara satiraren txokora? Guazen. Eta gaur ni informatu naiz, nire obsesioa delako osongi zer den satira. Eta, Inesi galdetu diogot, eta, satira. Humorea erabiltzea kritika egiteko. Satiraren txoko alegia, ez, nola Guazen kritikatzera. Guazen kritikatzera. Juebeseko portada bil, elengoa, hemen ikusten duzue, Manteros Peligrosos, Corina Manteroa eginda. Eta alegia Mantero zintak saltzen dituelako, edo CD-ak edo... Hori da. Zerren zintak? Eta zeintzu dira arriskutsuak? Beltzak! Hori argi dago! Haze galdera! Eta hau da ironia. Hori da ironia. Esan nahi duzunean kontrakoa, arriskutsuak, argi eta garbi, beltzak biztan dago. Hori da ironia. Zergatik dira... Biak erabiltzen ari gara gaur, Zergatik dira beltzak, antzemateko lehenengo golpean arriskutsua direla, horrela jatzen darik. Oso ona. Eta xuria, eta purua, eta garbia. Argi, eta ikusten duzu lehenengo biztan. Eta ile horia. Corina zuria da? Euskara hori nahiko zuria da, ez? Euskara esan da. Ile horia, ez? Ile horia. Eta azal zuria, ez? Azala. Ni barnetik biratzen. Bueno, eta bigarren portada hau, turismo zoroa, bere burua. Hombre, España, Benidorm, Salou, ze ongi, dena gamenga. Ole, ederra, etorri kotxik. Ikusiko ze ongi me, ole, trikitri, trukutru. Eta nahi duzuna egitera. Bai, bueno.
azkenan, ez? Zu saldu eta zu galdu, ez? Bueno, hori Euskal Herrian ez da gehiagi pasatzen, oraingoz, bueno, Donosti... Bueno, gero eta gehiago nik uste, Baina horren ez. Bai, Iruña, San Ferminetan. Iruña, San Ferminetan bai, Hori saldu da filosofia horretatik, ez? San Fermine bai. Azken aldian... Bueno, eta gero eta gehiago herrietan ere, gure herrian, adibidez alokatzeko, gero eta etxebizitza gutxiago dago, Aldiz, apartamentu turistikoak gero eta gehiago. Orduan, ez dut erranen puntu hortaraino, eta... Baino, ja, hasi da pixka bat... Diru gehiago ematen du, lan gutxiagoekin edo erabilera gutxiagorekin, eta... Ez dakit egongo litzateken formularik turismo eta puto bereizteko. Alegia, turismoa da formula bat berez, ekartzen dituen ondorioak, badela herriarekin deskonexio handi, prezioen igoerak, formula oso, asko aipatzen da, turismo jator, baina ez dakit asmatu. Neurria apritzea da zailena, ez? Non dago neurria, bakotxaren neurria desberdina izanen da, ez? Hortaik bizi denak, neurria neurtu edo, eta bertzegez, eta... Hori, tabernari izan garenok ere, neurriarekin badaukagu gure, zera. Existitzen alda neurria. Posible albalda. Nor ba, neurria hartu aldi honik, nik ez nuen ezagutu. Zaila da, neurria, ez da? Bai. Neurria. Oso zaila. Denen gustorako ez dago ezer, ez? Bueno, are gehiago bide batetik sartu garenean, ez? Turismoa egiteko moduan. Ze badira turismoa egiteko beste modu batzuk nik pentsatzen dut kulturala esate zaiona, ez? Ez dakit, ez bakarrik edatera eta, jatera, jatea importantea da, baina esan nahi dut... Beharrezkoa. Bai, egunero jamehar da, baina esan nahi dut. Ez dakit, ez? Bai, natura edo, ez dakit, edo kultura edo... Hor, beste gauza askotan bezala, ez? Egiten duenak zein du helburu, benetan leku bat erakustea edo dirua egitea. Dirua egitea. Eta berdin gure herritan da gure, eta gu lanera goazenean, zer goaz, lan egiteko edo diruagatik, gaietan sartu nahi zen. Baina, urrengoan jarraituko dugu, ez daukagu denporari. Erranen dugu, urrengo edizio berezia horren inguruan. Puto trabajo. Eskerrik asko Inez, zurekin egoteagatik. Espero dugu gustura egon zarela. Bai. Ni esker plazer bat izan da zure ipuinaren partaide izatea gaurko. Oso gustura egon gara. Eta zuei beti bezala. Eskerrik asko. Alabazan edo ez bazan, sar dadilak alabazan. Gure kolaboratzaileak, zirikatzaileak. Eta batez ere zuei, gurekin egoteagatik, eskerrik asko eta arratsaldeon. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.